Sanentzat geure mosuta arnasa erakutsi dau herri hau dala edo zetako kapaza garazo pelostarrak beraz nazteu bastarrak gauta egun bete plaza azaitezela San Pedro jaiak gora guta ondo pasa azaitezela San Pedro jaiak gora guta ondo pasa. Sopelako jaiek, gaur da gure eguna, gure herriko jaiek Euskal
euskaldunak, parte hartzaileak, pluralak eta koloretsuak izango dira. Herritik eta herriarentzat egindako jaiek. Sopelako eragileen eta kuadrilen laguntzagaz antolatuta eta sopelostar daneri zuzendutako egitarau aberatzagaz. Kuadrilek garrantzi berezia hartuko dabe jaietan. Egunez egun, geure artean gozatzeko antolatutako jarduera ezberdinei esker. Horregaitik, bildu gara hemen kuadriletako ordezkariok. Herriko jaiek parekideak izango dira. Sopelostarrok jaietan be, erasoak prebenitu eta horiek gertatu ezkero modu sendoan gaitzetxiko doguz. Jaiek goza daizu ezala espero dugu. Herriko kaleak eta bazterrak kolorez eta soinuz betez. Jaietan egonezinez da benei be, heldu dagien geure alaitasuna. Eta azkenik, egin irrifarre, bizi pozik, gozatu jaiak, eta lagalde batera kopeta ilunak eta marmarrak. Kezatu zaiteze, benetan garrantzitsuak diren kontuez. Langabezia, murrizketak, bankuen erreskateak, ahaztu tristurak, eta bizi alkarregaz geure herriko jaiek. Gora Sopela! Gora Sopelako jaiek!